Enarek mundu osoan bizi eta abia egiten dute. Enarak txori migratzaileak dira, eta gurean udaberritik udazkenera izaten ditugu. Enara deitzen zitzaien garai batean Nafarroatik Zuberoara oinez bidea egiten zuten emakumeei. Ara Espartin fabrikan lanera joan da. Kontrabandorako bide bera zen Enarek egiten zuten ura. Enara joan egiten dira, baina beti itzultzen, beti itzultzen. Ezi bat desegiten eta Enara saldo bihurtzen aurrean Tafaia kalera denak etxera leloa duela. Hori erakusten du abuztuaren 9ko manifestaziorako deia egiten duen kartelak. Ilunetik argira. 2014an itzulerarako autua agertu zuten euskal ieslari politikoek. Beti ere konponbiderako urrats modura eta arrisku judizialik izanen ez zutela bazekiten kasuetan. Ordutik itzuli dira unitz, baina gurean ondiki dakigunez ez guztiak. Hoi bezala, herriko jaietan, elkartasunerako beste itzordu batzuk izanen ditugu. Baita udazkenean ere, oraingoz ongi gorde data hau. Abuztuaren 9an, 7:30 Arkakusoen plazan. Ieslaririk eta deportaturik gabeko herri bat nahi dugulako. Atera dezagun Tafaia kalera, ekar ditzagun denak etxera. Al igual que otros años, tendremos otras citas con la solidaridad, tanto en fiestas como en otoño. Pero por ahora, anotar bien esta fecha, el viernes 9 de agosto a las 7:30 en la Placeta de las Pulgas. Y recordamos también la mañana de Bilbo, Berroguita Saspian, Chera, que es el 14 de septiembre. En la de Tafalla, el 9 de agosto a las 7:30 en la Placeta. Porque queremos un pueblo sin refugiados ni refugiadas, ni deportadas ni deportados. Tafalla kalera, denak etxera. Vale, no, aquí te llevo la llave.